Araba eta Bizkaiaren arteko mugara etorri gara. Gorobel mendilerrora. Ez da mendizerrako mendirik altuena, bai ordea ikusgarrienetakoa. Bide harritsuan barrena, naturak sortu dituen formarik perfektuenak bisitatuko ditugu. Aurrera egingo dugu iturri batera iritsi arte. Hark ematen dio izena Arrokatzar honi. Iturrigorri edo Tologorriko gailurra. Hau da parajea irati, Hemen inoiz egon zara? Hemen sekula egon. Sekula ez? Biziko aldia. Buah, orduan jota harri eta zur geratuko zara. Bai. Buah, etorri ona, etorri. Ea. Begira. Itxura ederra duka hemendikan, Goiz gorri eta guzti. Zu bertigorik ez du izango ez da eskala zaila izan da, ez? Bueno. Torri. Baina behar baino hurbilago ez gara jarri behar, Izugarria dago, Andoni. Buah. Pasada. Hementxe duzu delikako arroila. Eta hementxe jaiotzen da Nerbioi ibaia. A ber, endo eskuti pare. Bioi jausiko gara, ez? Bueno. Ikaragarria izango da gaurko eguna. Denetarik egingo dugu. Barre eta algarak bota, inguruak ezagutu, kirol ezberdinak probatu, eta noski, Tologorrira igo. Eta zenbat metro ditu honek? Zenbat metro ditu, miren? 222 edo 24 edo. 22, Iturrian arabera. Zu geografoa zara, ez da? Bai. Eta ibaiak eta aztertzen dituzu, Bai, eta... geologa bezala nago orain lanean, eta ibaiekin egiten dut lan. Bide gogorra daukagu aurretik, baina indarrak hartzeko geldialditxoak ere egingo ditugu. Han eta hemen mokadutsuak egiteko geratuko gara, toki bereziak ezagutuko ditugu. Eta hemen beste kuadrillatxoa etorri zaigu, zu? Ni, Jose Mari, Lendoño Beitikoa. Lendoño Beitikoa. Tologorri azpitik. Zu nortzara? Ni Garrastatxu Urduñekoa, Txarlas Amedi taldeko kidea. Hauek zure laguna dira, mendizale laguna? Bai, taldeko kidea. Primera. Alde polita, Ba, denbora gehiago galdu gabe, has gaitezen, gailurra zain dugu eta. Eta jakina, gero afaria, sorpresa eta gonbidatu bereziak izango ditugu. Egun ederra dugu aurretik. Bueno, plana zein izango da gaur? Plan, Andoni, zuek mendira, Tologorrira, bai? Tologorri. Andoni Tologorrira igoko da. Gaztela Leon eta Euskal Herriaren artean dagoen gailurrera. Ni berriz behean, Urduñan geratuko naiz. Delikako Urjauzitik 16 kilometroko ibilbidea daukat herriraino. Andonik mendizale talde bat izango du zain Lendoño goitin. Handik abiatuko dira denak 1063 metro dituen gailurrera. Tartean, 5 kilometro terdiko bidea eta 632 metroko desnibel positiboa izango dituzte. Tontorera iritsi aurretik ordea, goizale aterpean geldialditxo bat egingo dute. Sorpresaren bat edo beste jasoko dute bertan. Ondo da? Ondo, irati lehenago gu horko miradorera joko geha dana ondo ikusteko, bai? bale? Ikusteko. Bai, nerekin nortzuk etorriko zarete, txarlazokoak etorriko zarete, ez da? Bai, gu joango gara eta Lendoñon badago talde polit bat gure zain. Beste mendizale talde badago? Handa gure zain. Egun oso egon gara lanean eta faldo behar dugu. Infernura eramango zaituztegu. Infernura falduko dugu? Bai, ez arete oso onak eta. Bueno, espero dezagun txintxo portatzea gaur gutxienez, Bueno, venga, guazen, egunak laburra dira eta gu Tologorrira joateko. Bai? Bai. Sei Hala, egun. guazen. Ekin diogu gaurko egunari ere. Andoni Tologorrira joango da, eta ni Urduñara. Baina aurrena behatokira igoko gara. Hobeto ikusi nahi ditut ikuspegi hauek. Inoiz ez naiz hemen izan eta txundituta nago. Hau ikaragarria da. Izugarria dago, pasada bat. Lehen aipatu dugu, hemen jaiotzen dela Nerbioiko ibaia, baina hori ez dago urik. Eta aurrerago dago iturria, baina ez dakit zehazki zenbat egunetan ukiko duen ura, baina bakarrik euria asko egiten duenean edo ikusten dugu ura hemen gainetik. Normalean, hau eremu karstiko bat da, eta eremu karstikoetan beti ura filtratu egiten da, ez? Orduan ura barrutik doa. Eta dijoa arrokaren barrutik esan dezagun, eta orduan iturri batzuk ditugu hor paretan ikusten direnak, eta hortik irtetzen da ura. Gaur ez dago askoz, beko kainoia ere lehorra dago, orduan ezin da ezer ikusi. Orain ura jungo da, ez dakitzen metroko sakonean harri barruan, orduan egin behar duna da, uraren nivel hori errekarekin eman arte. Nola sortzen dira miren horrelako urjauziak? Kasu honetan konkretuki, material geologiko edo arroka mota ezberdinak ditugu baiaran behan eta hemen, eta orduan higadura ezberdina izan da. Orduan ikusi ezakegu hemen altura hau, eta hor
Orduña, 600 edo 400 metro berago, ematen duen salto abrupto hau ekiditeko, ibaiak egiten duena da, atzeruntz igatu, ez? Perfil perfektu horren bila. Eta oso ondo ikusten da, jondala, baiara isten, erreka atzerantz di joan enean. Barkatu, mire, baina hau gertatzeko urteak eta urteak eta urteak. Bai. 1.000.000 urte baino gehiago, 2.000.000 urte kuaternarioan zehar juntzen ibai hau, orain daukagun forma ematen eta enkajatzen. Baina hori ez da asko, Ez da asko. Azkenengo 2.000.000 urteak dira lurraren historiarentzako gure segundu bat bezala, horrela. Ni geologoa izan nahi nuen. Baina fisika eta kimika suspenditu nuen eta zaren, egingo dut latina eta grekera. Bueno, mila esker, miren, zure azalpenengatik. Plazer Nik ondorekin jongo naiz, Orduñako bazterrak ezagutzera. A ber, zelan joan eguna. Bueno, ondo pasa, bai. Agur. Arrastatxo zer itzaizu iratirik gustatuko zitzaiola hori, Ikusgarria da. Oso polita da, Izugarri polita, eta urarekin, Bai. askoz ikusgarriagoa. Orduan Lendoñon hor zain dauzkagu, Baina hemen ikusi, hau da, otsoesia. otxoesia, Otxoesia. lobera edo zaten zutena, edo baina otsoesia, otxoa garrapatzeko otsozulo esia. edo bai. Claro, horma hauek hortarako dira, ez da? Otxoa Bai. garrapatzeko, izatzeko, edo... Inbutu moduan egindakoak, bi horma luze, eta gero bukatzen da zulo handi batean. Barkatu, baina, hau zertzen, hartzaina edo horre dauka zea bat, ez da? Makila bat eta... Honek adierazten du otsoen usaldia. Hau ikusten dute garai bateko hartzainak oso handia zirela, oso nari, Hau tamaino reala ez da izango, Bilbotik etorrita. Bai. Horma, begira. Hau konponduta dago noski, hau ikusten da, baina hemen ikusten dut hau harri hau zaharra izango litzateke, hau orain berriz jarrita. Hau berriztuta dago. Eta gero arlauza bat jartzen dute gainean. Arlauza hauek bi funtzio egiten dituzte. Alde batetik, babesa ematen diote hormari, eta beste aldetik zailtzen dute otsoaren saltoa kanpora joateko. Pixa kanpora daudelako ez daula... Hegal hau edo alero hau luzeagoa. Hori, zer da, trikuarri bat edo? Ez. Hemen izkutatuta goten zen hartzaia. Bagoaz hemen otsoa, hor dago otsoa handi bat. Hori da, eta otsoa pasatzen zenean hartzaia zarataka irten, Eta makilarekin ez da, hola... Bai. Eta horrela, otsoa usatu egiten zuen, eta bideratzen zuen zuloraino. Zulorantz, jakina. Nabarmena da, ez, nola doan estutzen, ez, eta... Otsoa, uste dut hemen beldurtuta egongo zela, ja da. Hau jurasiko otsoa izango da, ez da? Hartzainaren tamainoarekin, bat doa gutxien, ez? Bueno, ikusgarria, ez da? Ikusgarria, bai. Eta hemen, zulua, Bai. Bueno, hau delikako jauzia baino pixka txikixoa da, baina... Otsoak hemen zegoenean salto egin nahi zuen. Gero bertan hiltzen zuten otsoa edo... Harriz, edo tiroz, Herri batzuek ere zigorra izan zuten orain dela urte asko, herriko jendeak usaldietara ez joateagatik. Ni batez ere badakizue zerk harritzen hauen ze lanak egiten zituzten garai batean. Hau dena eraikin behar da, harria batu gero konpondu dana zaindu, Bai. Bazeukaten meritua, gure aurrekoek, Hori otsoa garrapatzeko batera. Kontua nolako arazoa zen otsoa. Bueno, Lendoño goikora goaz orduan, ez da? Hori da, Lendoño goikora. Tologorria. Venga, goazen. Banoa Urduñara, hiri tituloa duen Bizkaiko toki bakarrera. Mendiz inguratuta dago. Ederrak parajeak. Ea, zer irutzen zaizun ora aurrean dagoen harria edo. Nik esango nuke gargantuaren antza daukala. Gargantua izan daiteke, aurpegia badu, baina herriak fraide itxura hartzen dio. Eskalagarria fraile hori? Bai, eta izan zen lehenengoetako gailor bat. Angel Sopeinak eskalatu zuen 1924an. Bueno, akoldo, jungo gara herri nontzor du? Hori da, herria. Guazen. Orain bai, iritsi naiz Urduñara. 1929an sortu zen hiribildura. Toki atsegina da eta akoldo daramat gidari lanetan. Baitziot nik fraile itxura handiagirik ikusi harripuska hori, baina bueno. Zuek esaten baldin baduzue. Fraide bat da. Hala izango da. Eta hemendik txarlazoa ikusten da. Hau izango Hori litzateke. ikusten diren antena txoiek Hori da, eta erdian Ama Birjinaren irudia gero ikusiko duguna. Eta zerra jarraituko bagenu, Tologorrira helduko ginateke. Ondo, bueno, guk saldatxo hori hartu dezakegu, ez da? Hori da, noski. Irati dagoeneko Urduñara iritsia izango da. Ni berriz pixkanaka, banoa gorantz. Amorratzen nago Tologorriko gailurra ikutzeko. Egun hon,
Ze espedizio da, hau, zure menditaldea da, Txarlazo menditaldea. Txarlazo menditaldea, bai. Urduñakoa, baina hemen denok urduñakoak ez zarete, ez da? Zuen nongo zarete adibidez? Batzuk mendiko lagunak, Amurriotik etorri gara oinez, beti egiten zen bezala. Amurriotik, Tologorri, Josemari, Tologorri muga bezala egiten du, Bizkaia eta Araba artean, ez? Urduña eta bestaldea Bestaldean dago Aiara, bai. Aiara. Zuek, horrela mendian horratzek? Ni nator besta alderditik, ni nazoiokoa. Torraz, egune pasetan da komitetuzte, honek nire laguna, bertoko dala, da mugara musikariak. Hori da. Janta hau eta, batu gara apurrete, honenak. Ondo. Tologorri mendiak zenbat metro dituen? 1.063. Lendoño goitin gaude, 100 metro... Beraz, igoera polita dukagu. Ia gaua... Infernua urrun dago. Infernua. Badut ezagutzeko infernu hori. Venga, guazen. Bai. Ez naiz inoiz Tologorrin izan, baina ederra dela esan didate. Badut egunen batean igotzeko gogoa. Gaur ordea, enaiz mendira joango, baina bai mendizaleek atxeden hartzen duten tabernara. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Hemen Janire dugu, ostalaria. Kaixo, Janire. Kaixo. Salda badago? Bai, badago. Bai, pare bat, salda. Eseri eta orain emango dizuet. Eta nik olako bat hartuko dut, eh? Bai, hartu. La Posada tabernak 600 urtetik gora ditu. Janireren familiak ordea duela 94 urte erosi zuen. Bere birramonaren garaian, 1923an, taberna jatetxea eta ostatua ere bazen. Horregaitik dauka La Posada izena. Gaur egun taberna da, eta baita mendizaleen topalekua ere. Eta 600 urteko eraikina izateko, zein ondo mantenduta dagoen, ez? Amona kontatzen zuen, gerra garaian, saspi bomba edo granada erori txirela hemen. Eta mantendu zen hau oso zegoera honean. Argazki batzuetan hori ikusi ditut hiri batzu. Horrendik ere sartzen dira, danei ematen dira jan eta edana. Bai. Eta hemenko kuadrilla guzti hauek, zenbat jende? Kintoak dira, Lamilira joaten zirenean. Santageda besten zenean, beste lekuetan nolabait kuadrillak egiten zuten, hemen kintoak egiten zuten eta oraindik ere egiten dituzte 18 urte betetzen dituztenak. Orain eskaketa mutilak egiten ditugu. Bai. Horregatik hemen bakarrik mutilak daude. Egia esan historia asko dauka Posada honek, eh? Bai. Eta ezin zarete joan, La Posako gilda tipikoak hartu gabe. Bai, derrigorrezkoa da, nik sakrifikatuko naiz, eh? Problemari gabe zu ere bai, ez da koldo. Bai, noski. Bai goxoak La Posadako gildak. Eta orain, deskantsatu dut eta indar berrituta herria ezagutzen jarraituko dut. Apurka, bagoaz, aldapan gora. Pauso lasaiean eta patxadaz. Inguruei begirik kendu gabe eta jendea ezagutuz. Garrastatxo, orduan zu Txarlazo menditaldekoa zarete, Txarlazoan utzi dugu, han Urduña parean, Bai, Txarlazo da justu Urduña gainean dagoen mendi tontorra. Hori da. Eta Tologorrira sarri etortzen zarete, ala? Bai, azkenean etxetik gertu daukagu. Erreza da mendi hau? Ze Urduña eta Lendoño goitiain baju egonik, 700 metro dira, Bai, baina ibilbide oso polita da. Lehenengo parte hau da basoan, zoritz artean, eta gero badago beste parte bat, lasaiagoa dela Senda Negra ditzen diguna, bidezka, bai, pasako gara, eta ikusgarria da, ikuspegia ederra da. Gero hemen batzutan gertatzen da, laino hori sartzen duela hor Burgos aldetik eta horrekin... Kontuz ibili behar da, bai. Berez ez da ibilbide arriskutsua, baina egia da lainoa sartzen denean ez dela piperrik ikusten eta pertsona galdu daitezke. Duela 2 urte bikote bat erreskatatu ari izan zuten, eta eskerrak, aplikazio bat zeukaten mugikorrean. Erreskate... Nola da deitzen da hori? Alpifai. Alpifai. Nik uste nik ere jetxi beharko duela, ez nik mendira askotan joten ez elurrakin bakarrik eta... Baukazuzuk erakusteko? Bai, mugikorrean. Aplikazio erraz bat da, zure datuak sartzen dituzu, izena, abizenak eta kontaktuzko telefonoak. Horrela zeo zer gertatuz gero, Orduan horrek markatzen du non zauden edo... Hori da, bai, traka piztu daiteke eta orduan... Traka, esaten dugu, Traka? Ibilbidea, bai, ibilbidea. Orain denoak inglesa, baina, bueno, Bai, ibilbidea eta... GPS-a jarrita egonez gero, on ematen diozu ibilbidea grabatzeko, botoi handi bat dago, parkatu. Horrei ez bidali, Hain larri ez dago ez da. Botoi gorri handi bat da, eta bat biarekin jartzen zaituzten. Eta bidea tortzen dira, larria baldin bada. Gaur egun gero eta kirol gehiago egiten da mendian, eta jende gehiago joaten da bakarrik,
Orduan, aplikazio hori oso interesantea da, oso interesgarria. Orduan, Alpify. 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 FY-koa. Oso ondo. Boa, baso ederrak hauek, Kristona belemo, meka, boa, behitu ze horbela. Zuek etzen duten txikitan eta egiten, Arte motxila. Venga. Venga. Horbel artean, Ondo. Kristola, lekue. Ez dut ikintzen, ez dut ikintzen. Horbel batzuk. Hau esatu nago, baino, goxoto bainoa. Venga, aldapan gora. Aupi, barkatu, egunon. Bira, manabil ikastetxearen bila. Antzinakoa? Bai, antzinakoa. Bai, hori bera hau. Gorriz eta urdinez dagoen hori? Bai. Hori zera. Hemen herriko batekin egon naiz Koldorekin, ez da egite ezagutuko duzun. Bai. Eta, Koldok esan dit, historikoki badaukala ikastetxe horrek garrantzia berezi bat. Zuk badakizu? Zer, bai. Zer, horri buruz? Bai. Gustatuko litzaidak, joraz bazaizu? Bale, agoazen emetik ze hortik betiko zuko dugu. Bai. 1936 urtean izan zen gerran, Franco sartu zenean Urduñara preso asko egin zituen berak, ez? Orduan bilatzen hasi zen toki batzuk egokia zirenak presoak bertan sartu, giltzapetu eta bakoitza nor zein jakiteko. Presoak giltzapetzeko toki horietako bat Urduñako ikastetxea izan zen. Hau da Franco ireki zuen lehenengo kontzentrazio esparruetako bat. Koldo kazetaria da eta duela 5 urte deskubritu zuen ikastetxea aurretik kontzentrazio esparrua izan zela. Orduz geroztik asko ikertu du gaiaren inguruan. Urduñan bat izan zen oso handia eta oso importantea. Zergatik batez ere sartu zitezkelako 5.000 pertsona. 2 urte eta erdiz izan zen irekita, guztira agian sartu ziren 50.000 pertsona. Jendetza, zuten hor zigortuta. Batzuk hil egiten zituzten, beste asko libre, eta gehienak erabiltzen zituzten esklabu moduan lan egitera Francoren alde. Eta badakizu hemen zenbat hildako ziren? Ofizialki 25 edo izan ziren, baina beste asko lekuko esaten didate bere buruaz beste egin zuela, jende asko makilakadaz hiltzen zituztela eta horiek guztiak ez daude erregistroan. Naiz eta historia hori kurdela, itxusia eta inork nahi izan ez duen historia izan, guztion historia da eta aurre egin nahi badugu gure historia jakin egin behar dugu. Eta nolakoa zen bizitza? Kontzentrazio esparru barruan, bai. Bakar batzuek ari ziren lanean ere bai, esklabu moduan. Eta egin zituzten hemen obra asko, eta horietako bat da Angoian daukagun mendilerroan, Txarlazo gainean daukagun monumentua, hori zebera. Haiek egin zuten? Egin ez, baina konpondu bai. Eta kontzentrazio esparruaz aparte, ondoren ze gehiago izan da? Gerra amaituta, leku hori bihurtu zuten presondegi nagusi. Eta hortik pertsona gutxiago pasa ziren, baina aldiz hildakoak izugarri izan ziren, 200 gora, eta gehienak gozez hil zituzten. Gure historia eta 200 gora utzi duen historia bat ezin daiteke kutatu barik utzi. Ikertu egin behar da eta plazaratu gero. Mila esker nirekin konpartitu duzun denboragatik eta kontatzeagatik hainbeste istorio. Ederto ba, ondo ibili. Ondo izan. Bardin, agur. Bueno, agur Joseba. Txistua eta damorra da ondo dikoaz? Gauko pisua bai izerditan eta baina, apurtzu gogorra da. Eta zuke zurine, zauten duz, Andoni? Zurine frutos balintzera, zuk korrikalaria zara, duatloiak zer egiten duzu? Bai, bi gauzak, kompatiblet dira, orduan. Biak egiten duzu? Bai, hori. Aspaldi hasi zinen, horretan edo? Duatloietan urte bat daramat bakarrik. Zurine txiki-txikitatik izan da kirolaria. Duatloia ordea, nahiko berria da berarentzat. Duela urtebete eskaz hasi baitzen. Garai hartan, bizikletarik ere ez zeukan, baina ordu ezkeroztik ez da geratu ere egin. Eta denbora gutxian, txapeldun bihurtu da.
txapelduna daukagu hemen Zurine, ez da, bai. Bai, frogatu nuen hemen Hurbil, Urduñakoa, ondo atera zitzaidan, aurten ja zentratu nintzen Euskal Herriko duatroien zirkuitoan, eta ia denak irabazi ditut. Eta nolatan hasi zinen, zu korrikan eta ibiltzen zinen txikitatik edo orain eman dizu? Ba, txikitatik futbolan jolasten duen. Bai, eta orduan futbola utzi nuen eta hasi nintzen korrika egiten, jarraitzeko kirola egiten. Ezin naiz egon gildi, orduan zerbait egiteko, lasterketak egiten ditu. Eta iaz lagun min bat esan zidan. Zergatik ez duzu frogatzen mendidu atloietan ez dakiz zer. Baina ez daukat txirrindula. Utilaren txirrindula hartu, frogatu egun batean eta gero ja du atloiera. Jona ematen du, horbeldu atloia, Jose polita hau, Eta hori. Beste salto bat egingo dugu? Ez. Atzean geratzen ari gara. Hone ematen du muskulo kubano, hola, uretan, entrenatzen, venga, guazen, horbeletan. Urduñako lekurik politenak bisitatzen jarritzen dut. Benetan hiri ederra da hau. Eta begira, ezagun bat ikusi dut. Koldorekin topatu naiz berriro ere. Kaixo, bikote? Kaixo. Koldo, espaldiko. Bai, zer moduz Josebarekin? Oso ondo, oso interesgarria izan da kontatu didan guztia. Eta, gozada bat, egia esan. Hemen Aintzanerekin gabiz, Marisal zera bat. Herriko Marisal zera? Marisal Bueno. Ez izan Diegon, gustatzen zaizu saltza guztietan egotea? Edozein gauza egitea eta gustatzen zai, norategia zaindu. Barietate handia daukazue gainera. Hemen daukagu Bizkaiko segurazki, baina Euskal Herrian zugaitza handiena, bisekoiak, pago purpure bat, zugaitza, zer normalean ez da ikusten zugaitzan, baizik eta setoan. Guretzat interesgarriena da hor dugun Morera, historikoki oso garrantzitsua da bertan Ama Virginia agertu zelako. Jungo gara orduan Morera ikustera? Ea guri ere Ama Virginia saltzen zaigun eta... Ondo. Igual eskalire emate edo indiz edo. Bai. Eskatzagatik. Iturri hori sortu da modu naturalean? Ez, zein dago. Kuriosoa da, edateko modua. Edateko modua? Badu kopatxo bat. Ez da, tapatu bekaldea eta betetzen da. Hau da Morera. Hemen hasi zen Orduña. Hemen hasi zen? Herria Orduña. Bai, 13. mendean jada bakigu santutegi bat bazegoela. Txarlaso Gailurrekoa da honen kopia bat. Txarlasoko Ama Virginia 1903an eraiki zuten jesuitek. Gero, Gerra Zibilean puskatu egin zen eta kontzentrazio esparruko presoak behartu zituzten konpontzera. Hormigoi armatuz egina dago eta 25 metro neurtzen ditu. Geografikoki Burgoseko lurretan badago ere, Ama Virginiak Urduñara begiratzen du. Apa, Iati! Gure! Aspaldiko, bikote! Beste plan bat sortu zait. Mila esker guztiagatik eta aurren arte, bale? Bale, grate. Ei, Maria! Ei, kaixo! Que guai, txupata guzti! Kari! Ondo! Eta motoriza profesionala. Ondo! Orain kaskua. Bai. Ze ona. Bai. Primeran. Ale, pasen. Sigo. Ale, venga. Venga, Begira, Andoni, hau da erren harria edo horrela ezagutzen dugu. La piedra el cojo jartzen du hor, bai. Bai, gero ikusiko dugun aterpea egiten ari zutenean, horietako bat errena zen. Errena zen? Eta, bueno, atxeden hartzera, hemen gelditzen zen. Betu. Langile fina, baina errena. Zu badakizu Abel, nola jartzen zen? Bai, adia jarri? Ze modu berezia zeukan esertzeko. Karpi botila batekin egiten zuen, ez kantinplora batekin. Hor jarri eta tak. Hor arriba zegoen orduan. Arriba zegoen hor, bai. Beitu. Errenaren harria. Bueno, guk aprobetxatuko dugu mokautxo bat egiteko. Gosei, bai? Ni bai, Tú que naces de la cepa y haces a los hombres y a las mujeres andar a gatas. ¿Cómo te llamas? Vino. ¿De dónde vienes? De La Rioja. ¿Documentación? No tengo. Entonces, al calabozo. Ongi etorri. Aitzaki ederra, Tragoa jotzeko, Bai. Honena. Ja, da gaztoieta. Ja.
Venga, brutala, aldatuko dut kirola, mendia, eskalada, fuera. Benetan. Motozikleta bat erreziko. Beste motela bat! Imaginatzen dut, ez dela erresa izango, kirola hau, neskentzako. Ba, pentsa esazu, zenbat neska motorzaleak ezagutzen dituzu. Ba, lehen da bizikoa zu, Maria. Ondo, bueno. Mariari betidanik gustatu izan zaizkio motoak. Txikitan, telebistako lasterketei begira egoten zen aitarekin. Kalean ere, txundituta geratzen zen motoren bat pasatzen zenean. 19 urte zituela motoan ibiltzen hasi zen. Orain, 10 urte geroago, profesional mailan aritzen da eta Espainiako txapeldun izatea lortu du. Ba, nire familia, nire ingurua, lagunek eta guztiok esaten zuten burutik jota zaude, nola eramango duzuzuk motorra handia, ez dakiz zer. Eta, bueno, karneta atera eta nire lehenengo motorra erosi nuen. Eta, hemen Urduñatik bueltak eta bueltak ematen, pizkanaka, baina, motoa eramaten nuen, gero eta azkarrago, pentsatu behar dugu, hori, konpetitzen dudan motorrarekin 200 kilo pisatzen dituela. 200 zaldi dituela. Orduan hori kontrolatzeko oso indartxo egon behar dugu, baina bueno. Entrenamendu bereziak egiten dituzu? Ez. Bada, motorra eta motorra. Ibili, zirkuitos berdinak egin. Bai, gero gimnazioan, igeri egiten dut bai, baina ez da zer berezi izan behar. Esango nuke nire bizimodua motorra dela eta motorra dela nire bizimodua. Eta begira, eta horrek urtean irabazi zenuen Espainiako txapelketa. Lehenengo emakumezko Espainiako kopa sortu egin genuen, 12 neska elkartu ginen, Espainia osokoak, eta irabazlea izan nintzen Superbikes kategorian. Aurten, jauzi asko izan ditut, kriston lokura izan da, eta 3. postua eskuratu dut. Hori da benetako pasioa. Bai, bestela izinezkoa izango zen. Eta ez da erreza. Guk nahi duguna da bidea zabaltzea eta ustea hor kopa atzetik datorren guztiontzat. Ezagutzen dituan neskak motorra gustoko badituzte, guztiak animatzen ditut honetan aurre egitera eta saiatzera benetan merezi duelako. Iruditzen zait pasada bat, pasatut izugarri ondo. Bai, benetan gustatu zaizula. Beste kirol bat deskubritu dut. Denborarik ez dakit izango duan egiteko, baina inportaz pasaizu beste bueltatxo baten batea? Horein azkarrago, Maria? Azkarrago? Prest nago ja. Seguru? Bai, super seguru. Eman, Maria! Eman! Epa, ahi! Ondo frenatzen duzu, Mikel? Zer moduz egun, ondo? Ondo, primeran. Aizu, harrituta geratu gara gu hemen oinez eta zu hemen goiti bera hauntzan barean edo normalen nola ibiltzen zara mendian beti? Beti eran ibiltzen gare, bai. Azkenean hau da gure entrenatzeko era, teknika lantzeko, zen bateaz leku saiautatik sartu, hobe. Ze modalitate da hau, zer da estrem ez dakit, nola deitzen da? Bueno, hau modalitate hau enduro da. Betianeko mountain bike tradizionala eta descensoaren arteko erdibideko modalitatea. Bai, enduro izango da, aterrizatzen duzunean enduro, orduan goratuko zara, ez da. Markelek 3 urterekin ikasi zuen bizikletan ibiltzen. 7 zituenerako berriz, lasterketetan parte hartzen zuen. Horrela aritu zen 20 urte bete zituen arte, errepideko bizikletan zein mendikoan. Adin horrekin ordea, enduro modalitateari ekin zion. Orain, mendiak zeharkatzen aritzen da, biderik zailenetan. Eta jauzi eta hori zer? Askotan jauzi zara? Hola, zeo zer hautsi duzu edo... Bueno, jauzi askotan egia esan, beti irtera jausten gare pare bat bider. Sortez, aspaldian ez dut eroriko larrerik auki. Bueno, bentsat, eta ordu asko pasatzen dizu mendian? Bueno, karrerak bastante luzeak izan, orokorrean 4 errutakoak, baina gero kronometratzen dien zatia 20 minutu izan da guztira. Orduan, alde batetik garrantzitsua da fondo hori aukitzeko, buelta luze bat emateko, baina gero batez importanteena da txispa eta esplosibidade hori. Ikusten ez da, entrenamendu asko dago horren ostean, batez ben eguan, euripean, rodilloan eta gogorrena niretako hori da zalantza gabe. Zu artista zara gainera, gurpil baten gainean eta turmalet igo duzu eta holako helburu zailak, ez? Bueno, hori da beste zorakeri bat guzti da jaten leitxia, eta horren artean kabailituak itxia. Kabailituak egitea da bai, Markelen zorakeria gustokoena. Egin kontu, 2014an turmaleta igo zuen gurpil baten gainean. 2016an berriz,
Anoetako belodromoan munduko Guinness errekorra utzi zuen. Ordu betez bueltak aritu zen, eta kabailituan 30 kilometroekin. Eta hola, ez dakit, erronkarren bat orain epe motzean edo? Bueno, bai gustatuko jaten holan, Santiagoko bidea Gurriploak gainaren gainean itxia, 80 kilometroko etapetan. 80 kilometro? Gurripil bakarrian. Eta jan, eta edan? Bueno, horretarako, ez dakit, 15-20 kilometrero deskantzatxuak itzen. Bai. Ordan banoa, gelditu, jan edan eta berriro hasi. Niri bizikletak azkenean bizitza ematen duzta. Krestadun diversioa da, bizikletarekin kanpora ateratzen hasien bakoitzean, mordoa disfrutatzen dut. Orduan, nolabait, beste guztia hasteko eta momentuz disfrutatzeko era bada. Aizu, gu gorantz goaz, ez dakizu hori berriz gurekin igotzeko? Ja, bigarren igora baia gehitxu izango da. Nahikoa, ez da? Bai. Markel, zu orduan beruntz eta gu Tologorri aldera. Suerte izan, Zure erronkatan, agur. Egin saltitxo bat, ez? Hau txabeldur, venga. Flipatu egin dut. Ikusi dut nola jaisten duen eta, bueno. Espektakulo kristona, bai hori da ikusteko, da, garo. Non ikusten da, handik gane, hemen, holako lekutan. Ez nuen uste Maria Barbero handiarekin inoiz motoan ibiliko nintzenik. Hori esperientzia, hau ez dago diruz ordaintzerik. Etorri gara Mikel ezagutzera. Benetan, esaten dizudala, munduko mermeladarik gozogenak hemen. Bai? Guazen probatzera. Guazen Mikel ezagutzera, venga, Venga. Kaixo, Mikel. Haupa. Titirati. Aspaldiko? Bai. Ze moduz? Oso ondo. Ondo? Ni irati naiz. Opa, irati. Mariak esan dit, hemen egite duzuela munduko mermeladari gozoena, eta nik zut, probatu gabe zinez geratu. Eta mermeladena eta zerenak egite dituzu. Aspaldi erabaki genuena izan zen, fruitu txiki batzuk berrizkuratu, galtzear zeudelako, bai arakatza, bai groseia gorriak. Mikel Kormentzanak galtzear zeuden fruta batzuk berreskuratu ditu. Esaterako arakatza, andere mahatsa eta magurdia. Tologorri Magaleko inguru hauetan oso ohikoak ziren lehen fruta hauek. Mikelen amonak asko erabiltzen zituen. Orain berak berreskuratu eta horiekin mermeladak eta bestelako produktuak ekoizten ditu. Erakutsiko zidazu fruitu horiek eta... Hemen erdian gaude, fruituen naiz eta ez ikusi ez. Orain negoan, udazkenean gaudela, bukatu dira ikusten dira hemen, ikusten duzu, hemen zeuden aurtengo masustak, ja batuak direnak, hauek masustak direlako. Eta hemendik aurrera, arakatzak daude, goroseiak, andere mahatsak, gorriak. Harro nago arakatzarekin egin dugun lanaz, ez? Azken finean saiatu gara berrizkuratzen eta zabaltzen, bertokoa fruta izanik, guretzako oso importantea izan da ez galtzea eta balorean jartzea. Mantendu, zabaldu, jan, gozatu... Batez ere jan, batez ere jan. Benetan munduko zoragarrienak direla, oso gozoak benetan. Eta gainera naturalak eta gainera urduñakoak. Benprestatu duzu, degustazio, baia! Arakatzan mermelada bukatu zait, baina hau da konpota bat, hau da azukrerik gabekoa. Hemen ikusiko duzu ze garratza dan. Hau da arakatz txuria. Membrilloaren puntu bat hartzen diot nik? Bai, azukrerik gabekoei botatzen diegu zagarra, testura emoteko. Bestela oso likidoak geldituko ziren. Zein gustatzen zaizuen gehiago, garratza, gozoa... Zer daukazue orain gauean, zer daukazue? Konpota gustatuko nitzake gehiago azukrearen asuntoa gatik. Begira, hemen batzuk ditut. Bat, apur bat gozoagoa, asustarena, eta beste bat, groseia beltzarena, garratzagoa. Baina ni badakit Andoniri gustatzen ezkiola fruitu gorriak izugarri. Lehen esan diate infernuan afalduko dugula eta igual infernuari gozotasun pizkat jateko. Nik gaurko afarian ezin izango naiz egon, baina jakitea plazerrutza izan dela, zuekin egotea. Mi esker, Maria. Aio, guapa. Eskerrik asko etortzeagatik. Eta hurrengora arte. Zuri horrelako harrera emateagatik. Ez dakit irati nola dabilen, baina gu behintzat ezin hobeto. Aiara Baiararen ikuspegi hoberik nekez. Munduko urre guztiarekin ere ez dago hau ordaintzerik. Hau bai dela benetako altxorra. Nago, hola, harrituta ez. Ze polita hau, betik ikusita polita zen, baina, Tologorri hor daukagu, baina begira, ikus mira, anatzeko ura, badakit aratz eta izkorri dela. Eta gorbeia. Gorbeia, hori da. Tologorrira igotzeko gu gatoz bideo honetatik, baina lehen antzinako bidea hori
Pasomalo deitzen da? Gaur egun erabiltzen da. Hori hor behia daudena, eta orduan iristen da iturri hortara, eta iturri hori nola deitzen da? Fuente de los Nudos edo Korapiloen... Korapiloen iturria. Orduan, Amurrio hor dago, Amurrio, eta Urduña ez dugu ikusten hor atzean, ez? Urduña ez da ikusten, ikusten dira Lendoño, goiko eta behiko Lendoñoak. Bueno, ia gutxi falta zaigu, guazen aurrera, guazen. Hala. Bagoaz azkeneko txampan gailurrera. Hala ere, lehen da bizi, Goizale aterpetik pasa behar dugula esan didate. Ezin garela, Tologorritik joan, aterpe horretan egon gabe. Gure zain, omen daude. Bueno, Patri, orduan hauxe da zuen aterpea, ez da Goizale. Hau da Goizale aterpea. Egunon! Egunon! Berandu, ja! Berandu gatoz? Bueno, zure izena? Ane. Ane, eta zurea? Bai, Javi Beitia. Javi Beitia. Hau izan zen Mendiko Lagunaken hirugarren lehendakaria. Eta sortzailetako bat esan didate, ez? Hau aterpea sortzen eta eraikitzen ibili zinen. Bai. Goizale aterpea, 1978an sortu zuten Mendiko Lagunak taldekoek. Hoien artean zegoen Javi Beitia. Izugarrizko lana egin zuten. Mendian harriak bilatu eta hoiekin eraiki zuten aterpea. Aterpearen izena berak ere badu bere historia. Arrankudeako lagun batzuk etorten zian lanea egiten. Helduten gintzen gu Amurrito oinez ona. Da, helduten gintzen Endoñora, daure trompetea joituzkun ja. Hemen gagoz, da zue behar. Hemen gagoz, ja, zendan negran. Aiba, gaur biri pasi duzku. Goxe, horrepei goxeti. Goizale. Kriston lana egin zuten, gainera etortzen ziren, edo Urduñatik, edo Amurretik, oinez, pues hori, sama polit batekin eta oinez. Badakit hemen Gorobel martxa antolatzen da, gainera ez? Egiten dugu jendearen txat Baskaria, arroza esnearekin... Parte hartzaile guztientzat? Arroza esnea? Ni bateak, makarroia, tomaterekin, hor dago pili, sukaldia, eta gaur baita ere... Usaina dago, barkatuko jazu, baina... Gaur zuentzat baita ere prestatu dugu zer bai. Hola, azkar bat, Oso no pili, bagoaz barrura, Sukaldari honena, berak egiten du dana. Oazen bat zehozer hartuko dugu, Jode, txoko polita daukazu hemen, Jo, epelepela... Gaur arroz esnerik ez dagoan, Gaur ez. Janari ederra, musika hobea, gustora gaude, baina izue, Tologorri gailurra egitera etorri gara, Urrengo batean itzuliko gara lasaiago, Arroz esne hori jan behar dut, Petit? Bai. Beraz, venga, kuadrilla, guazen, Tologorri ilundu horretik, hala, bai. Eguna triangelu beltzone. Ez nintzen inoiz egon, Arabako irla Bizkaitar honetan. Hala ere ez da etortzen naizen azken aldia izango. Asko gustatu zait eta asko ikasi dut. Dena den, gauza ugari geratu zaizkit ikusteko. Urrengo batean berriz bueltatuko naiz. Orain, iluntzen hasi aurretik, infernurako bideari ekingo diot. Bertan geratu naiz Andonirekin. Tologorri bertan daukagu, baina hemen esan diate bista izugarria daudela, ez da? Bai, han ikuste dezakegu Maroño... Ez que neni izugarri, nik izan saia izan nahi nuke, baina ez du saltu dingo dela saia. Hori Maroñoko ustegia. Bai, hori da. Ja. Eta hori Aiara guztia, Aiarako Baiara, handik. Amurrioan ikusten da, Laudioan. Bueno, nik hemen lehen aipatu dugu Garrastatxurekin nola belainua eta oso arriskutsua izaten den, eta zu bakizu bollo zergatik esate dioten? Nik uste hori, opil baten forma hartzen duela lainoa, Burgosetik sartzen den lainoa, talka egiten du betik korronte termikoak esaten dianak, eta egiten du olako zurrunbilo moduko bat. Jaitsi, ez da jaisten. Ez da jaisten, eta jartzen da mendilerroaren gainean. Baina hemendik ara gutxitan egoten da, hemen badago puntu bat? Ponata. Ponata, eta nola da esaera hori? Cuando el bollo llega a Ponata se desbarata.
Osea, gaur esan hemendik aurrera ja ez da kentzen egiten da. Beste gauza desan diate, zarata handia ateratzen duela. Osea, barruan sartzen bazara, haizea da, azken batean, haizeak dakar belainoa. Bai. Non ez egonaz barruen, hotza egiten dau, esan behar da hotza egiten dauela eta ikusgarria dela boioa. Da gauza berezi, Gaurko eguna nik aukeratu dut, ona etortzeko, esan nuen, behintzat boioa ez da dila egon boioa, nik kurasana gustatzen zaizki boiorik ez. Eskerrak gaur ez dugun, eta Tologorri, oraintxe, zenbat, 5 minutu? 10. Gailurra zain daukagu, Venga, guazen. Animo, venga. Nire aitaren etxea defendituko dut, otxoen kontra, justiziaren kontra, defendituko dut. Galduko ditut hazienda, soloak pinudiak, galduko ditut errentak, baina defendituko dut. Gailurra egin dugu, gailurra egin dugu. Kenduko dizkidate, ta eskua... Kristona, esperientzia kristona. Bai, hori errepikatzeko moduan, Ez da besterik, konta urrengorako konta horirekin. Eskuak moztuko dizkidate, ta besoarekin defendituko. Oso polita eta divertigarria, bai. Bueno, 1333 metro beraz, aipatu ditugu mendirik garrantzitsuenak, baina nik ustetan agertu dena, hori hor Cruz del Castillo egin genuen. Orain agertu dira hemen adibidez, Ganeko Gorta, Eretza, Urduña horrez. Horri biliko da irati, herrian eta, orain ja gailurra egin dugu, baina ez da maitu hemen. Nik infernua ezagutu nahi dut, Espero dut hotzik ez egitea, hemen aize fina dago eta, Ikusiko zu, Beran joango gara, infernuko ospua zer! Egun polita izan da gaurkoa, baina luzea, orain lasai eta kontuz jaitsiko gara infernura. Oraindik onena geratzen da, deno batera, ongi merezirako afaria egingo dugu. Eta irati, iritsi otera infernura. Torri, geldi, atzera, geldi. Torri, geldi. Aurrera. Bueno, hala. Torri, atzera. Zeri da, aztua entrenatzen, o? Bai, aztua entrenatzen. Egun biri paten, iruri paten olantzen. Hane, mendatan ibiltuta den pagia hon, mendatan gozian. Hori zara, aztuen entrenatzailea? Beti bilnaz eta, non denpore pasain bortu izitan izin hasi binite, oin aztuak inabil. Delen bizikletan ibiltzen zinen, ala? Bai. Jose Luis Bilbao txirrindularia izan zen bere gazte garaietan. Soldaduzkatik bueltatu zenean, kas talde mitikoan profesional bezala lehiatzen hasi zen. Bertan aritu zen 2 urtez. Gero, txirrindularitza utzi eta emaztearekin gatikatik Urduñara etorri zen bizitzera. Hemen astoak entrenatzen ditu. Bereiek dira orain bere pasioa. Zelako asto puska dena den, Haundia da, ez dut sekula ikusi horren asto haundirik. Aixe handia osan. Asto probatarako entrenatzea dituzu. Eta zeiten dute asto probatan? Pixua eraman? Arri, idien moduen. Idien moduen, astoekin? Arreju berdinan, idien moduen, aurrun arri, Beste baten amiru probatarrik 12 basin zen. Eta bizikletan ibiltzen zinenean, ze? Bizikletan ibiltzen zen, bitarten asto entrenau, teiken oto inizinaz. Baina, medaiak lortu dituzu bizikletan zugala? Ni bizikuturizetan, bai. Erakutzeko dut, hor barruen dauna, erakutzeko dut. Danborra eta ondo jotzen duzu, eta ziztua, Aldana. Hemen gauz, infernuan Andoni, haitu. Infernua, zu, jude. Sartu. Apa, gabon, Hombre, princesa, la hostia. Bueno, guri ere eskatu, zuritotxo bat. Zurito bat. Bueno, gaizka, infernua deituko diozue, baina honek infernutik asko ez dauka, Polita lekua, Ditu nolako abeak eta nolako egurra eta
Beko sua gainera niri usaina bakarrik. Hemen zer afari merina egin beharko dugu, eta... Lehen, oin urte batzuk, hau zutenak, egin ziren lenguzu bi, eta oso gaiztoa ziren. Ez izenak horien deabruak. Deabruak. Ireke horien tabernea ugarte izenarekin, baina beti jendentzako izin da el infierno. Herriko, eta gu... Herrikoak hemen afari bat egin baduzu ez duzuzen otxaibera, guazen al infierno, infernure. Ei, zer, topatxo bat egingo dugu, zuek gian duzu, baina, venga, Tologorrigatik, gailurra! Astotxua hemen itxikoin eta barrua joan gara preguntak ite. Perfecto, venga. Kafetxo eta hartu eta barrua joan gara. Oizondo. Pasatu. Venga, Jose Luis. Hala, pasa barrura. Itxingo dutatea. Hemen bai goxo, Jose Luis txoko honetan. Bai, hemen arona dago. Eta hauze, lehen esan dira txatarrerora eraman dituzula eta hemen ikuste ditut hainbat trofeo eta... Piedra San Martin da hori, San Martin ganeko harria. Lehenengo klasifikatua, Bai, horrek azkeneko giro eta 7 urtea zinte dauz. Eta da, krebanta huesos, naure kategorin lehenengo da. Eta faltan botatzen duzu? Bizikleta, bai, asko. Eta hauza nazu? Hori... Zenbat urtekin hemen, Jose Luis? Horre... 25 urte edo. 25 urte, Ni guapo izin etzen 25 urteaz, Hombre, guapo, zuze, erromeritanetan eskadanak atzetik. Kaba, ez erromeriten denpa egin nugi. Etzenekan denbora, bizikleta gainean, egun osoa. Herri guztietan pasten denak, desafio bat egin duen besta bategaz, te dira, zinetzen eta orduan hartu duen bizikletan afezenua. Asko entrenatzen zenun gara hartan, hiltze zinean entrenatzen? Egun duztietan, 1 kilometro promedio egiten nuen. 1 kilometroko media, egunero. Bai, eta egun askotan, berrehun da 50. Barkatu, Jose Luis, Baina zeari ezin ikusten bertan, probatu in behar dut, Bai, probatu. Horre bizitean, horre biten zen ez da probatu. Niko gora izan hemen. Aizu, Jose Luis, orduan, zu entrenatzen zinen bizikleta honetan? Entrenago ibili? Bai, kompetitu bizikleta horrekin? Bai, bizikletakin. Zu bakizu, gaur egungo bizikletak ikusi dituzu? Bai, ez teko honek enbidik, hau karbono da dana, Harina? Atzamar batekin jasotzen duzu? Bueno, 6 kilo terdi pisaten ditu bakarrik honek. Hitxingo naiz, Zeia, nekatu naiz. Biziketan ibinteko izen da sufrimentu auki behar da, sufrimentu apurretu eta ase guztu eta antxe gustatzen espatu izintzea gebildi, inon bez. Bueno, mentxe argazki piloa, Bai. Jose Luis, salxeatzeko pixka bat bakago hemen. Bai, piko ez gazagoin ikusteko. Bai. Hemen ikusten ari naiz. Esan duzu eurun hau da, Valentin dipuntu urre. Hau da, Valentin, ze pasatu zen Valentinekin? Valentin Uriona, Jose Luisen lagun mina, duela 50 urte hil zen. 77an, Espainiako txapelketan lehiatzen ari zela, bizikletako pinoia puskatu eta lurrera erori zen. Buruan hartu zuen kolpearekin bertan hil zen. Orduz geroztik, Jose Luisek asko botatzen zuen faltan laguna, eta urte bete geroago txirrindularitza utzi zuen. Bete hankarrekin ibeten genten, nahi modun ibitzen zen. Faltan botatzen zen? Bai, asko. Berroren homenaje mongini den karrere eta korro naun eta giauen naun korre. Eta hortxe geratu zen? Nahi bat moduko izan ez. Ze beti hankarrekin entrenaten ibiten gentzen, eta hankarrekin egun duztietan noten gentzen. Nire zeme jaiotako gonzan orduntxe egunetan jaiotako gonzan ademaz, eta orduan izan. Eta erak izan aukera, momentua zala ez? Bai, hortxe izan eta... Gero erongo duzten kaserak ekipoa eta egon, eta erongo duztean, bai, enetzen joan. Etzen nahi, ja, erak izan dira. Eharren hasi ditzen fabriken eta etzean, eta listo. Jose Luis, Andonirekin nago geraduta infernuan afaltzeko. Astotxoari bueltatxo bat emango dugu eta jungo gara infernura? Bueno, nirekin etorriko zara? Bai, jongo naz. Bai? Venga, nik ez tegotea. Bagozen mokautxo bat hartzera. Bai, oin, bada. Zuk gara banean nien eiza ausartzen da, horrendikan. Jepa! Bueno, ia irati eta badatu zen, ze nik ia tripazorria ditut, zuek ere gozetutan gozatete, ezta? Ia karrilera horiek. Usaina badago, sukaldean, Ondo. Hora, Kontxo Bikote! Gabon, Zer moduz, Alberto Zerein da Juan José Sebastián. Zautzea dituzu hauek, Nola ez, ídolos. A ber, ni esan ziaten behar bat norbait etorriko zela, baina zu operatuta zaudete. Gu gelditu ginen afari intimo baterako, Biok? Bai. Leku txarrera etorri zarete, gu kriston pila gaude, hemen. Bueno, venga, etorri jarri hemen trago bat hartzeko. Zu eseri hemen, ikusten zaitute, la piedra del cojo, hau zen. Sartukeran, etorri da, operatuta eta gero, eratxunaz, apurtuta, claro. Gure esateko nik dan mendigo zalea, baina ikustiz da gero, idolo bat. Arri batean, Tologorrin, la piedra del cojo.
Erren harria jartzen du. Eta, bueno, konta iguzu, aber. Desgaztean naukan belaunean da menisko apurtuta eta operatu diat eta hori bakarrik, esperet oso ondo helduko naizela eta 3 hile barru edozein gazaritiko moduko gorputza eta belauna izango duela pentsatzen dut. Juanjo San Sebastian Euskal Herriak eman duen alpinistarik ezagunenetakoa da. Oso gaztezela, 16 urterekin hasi zen Europako mendiak eskalatzen. Ordu ezkeroztik 4.000 egin ditu. 98an ordea, 8.000koak egiteari utzi zion. Orain, mendi txikiagoetan eta etxetik gertuago aritzen da eskalatzen. Nik Alberto ikusten dudanean Juanjo bezalako jendea eta... Bueno, oraindik kemen hori mendian ibiltzeko, ez da zuk, Nola ikusten duzuela? Gu gelditua ginen urrengo espedizioari buruz hitz egiteko, osea que badaukagu dana ja plangintza osoa, urrengo urteako ja espero dezagun lauanka horiek pixka bat erdira. Makuluak Euskal Herrian utzita joatea, ezta? Eta zu ez da genuen ibilizaren, kanpoan, baina... Konbalidao, desente ibili izan naiz. 2016an, 8.000ko igo dituzu, ez bat, 2. Bai, Nepalko Daulagiri eta Manaslu. Daulagiri eta Manaslu. Eta zenbat igoa dituzuia, 8.000koak? 9. 9. Bueno, atorren urtean segitzeko asmoa edo 14ko, bueno, 14 igotzeko segitzeko asmoarekin. Alberto Zerain 15 urterekin hasi zen kobazuluetan sartzen. Amak ordea, lokatzez zikintzeagatik herrieta egiten zion, eta kanpoaldean eskalatzea erabaki zuen berak. 1983an egin zuen bere lehenengo 8.000koa. Everesta igotzen zuen lehenengo arabarra bera izan zen. Gaur egun oraindik gailurrak egiten segitzen du. Ez da dana gailurra, zenbait ikasten da ere bai, eta horrekin gutxienez konformatu behar da. Juanjo, orain esan du, ez da gailurra ez da garrantzitsua, baina hori... Bueno, bai da garrantzitsua. Bai, baina ez da garrantzitsuena, esango dugu. Ez, hori bai. Beti nik uste dut importanteena da jokua, jokatu eta lagun honekin jokatzea hori da, asuntua. Orain galdera zail bat egin behar dizuet, oso zaila. Zure bizitzako gailur bat, bakarra. Gailur bat? Eta zu pentsatu azkar. Bat, azkar. Txindoki, eta zuk? Ernio. Jode, gubiak ez dago prestatua, ni pentsatzen nuen. Benetan dietzut, Kabi! Esango dizuken ere baita ere kapitaina. Bai, kapitaina hundi hori, Josamiteko hori. Bakizu zergatik, bigarren aldiz eskalatu nuenen, aliatu ginean gau ez, ara, bibak bat egin genuen Antontorrean, kriston esperientzia politia izan zen nola. Baina, mendi bat aukeratzekotan, nik beti txindokiz. Bigarren aukera emango diot Albertori. Kanpoko horietako bat, ez? Nik uste kabia. Hori neukan entzun da, nik kabia daukala indar berezia, ez dakit. Nik askotan entzun da diote Juan Jori finitzen duela pixka bat. 8.000 metotara ailegatu eta oraindik beste 600 metro eta piko. Eta 600 metro horiek dira hor ez da edozein gauza. Kabi bezalako mendi baten, nik uste beti egazu posibilitate gehiago, askoz gehiago, ez igotzeko. Ezke holako mendi bat igon alizateko, den euki behar dezu zure alde. Kabi munduko bigarren mendirik altuena da, Everesten atzetik. 8.611 metro ditu. Albertok duela 9 urte igo zuen mendi hau, eta egun berean 11 mendizale hil zituen elur jauzi batek. Juanjo 4 aldiz izan da Kabin. Azkenekoan, 8 atz galdu zituen izoztuta, bere espediziokideari lagundu nahian. Atxo apelaniz, azkenean hil egin zen. Bapikoan ditu momentu txarrak eta momentu onak, inkluso Kabin bizi izandakoak, askoz gehiago pesatuko luke dela honek txarrek baino. Bueno, zuen ez dakit, ez? Txekuak eta hola joaten zaretenean eta nola geratzen dira edo? Por imposible, ja. Bai. Ezi digute. Denbora pasada eta, hasiera beti komeiekin, semek eta holan, niretzako esaia da, asko gustatu behar zaizu juteko. Ematen du, geuk ez dugula gaizki pasatzen, baina guk ere distantziarekin ere bai, baina hala eta guztiz, egin behar da, nik uste bizitzak ematen dizu aukera danetatik pixkat probatzeko. Aurrera. Etxekoentzako momentu bitxarrena igual izango da gu etxean gauden. Izan liteke hori, ez da? Tarteka imaginatu. Bueno, ez duzu espedizioaren bat egin behar, horrelakoren bat, ez da? Batzuetan esaten dira, igual behar dezu zeo zer egin, venga.
Zelako giroa, Alberto, espaldiko. Ez dira tologorri atorri, hemen presentatu dira, Bai? Abixatu gabe, infernua. Nik ez nuen espero. Bueno, Jose Luis Bilbao. Zuzara txirrindularia izan dakoa eta? Mira, astoan etorri gara. Astoan etorri gara, baina astoan. Bai, astoak entrenatzen ibiltzen da, Andoni. Bueno. Nezakit astoena dire, baina esan didate hemen karrilerak zoragarria daudela, eta gu, zenbat, ordu erdi bazain gutxienez? Bai, ez da enbeste izango. Andoni denen, hau baldin bada infernua, nik gaiztakerriak egiten jarrituko dut, Berba gutxiago eta, venga, guazen. Venga, guazen. Gasa aurrera. Venga, hortik. Bertxolaria zara? Ni erdi bertxolaria garbi geratu zen Xiberuko ikastolan. Bueno, Andoni, moldatzen zara. Koldo, zu bertxolaria zara? Bueno, uste dozte. Bueno, orain demostratu dezakezu, Nik albot bertxo bat, Botako zu? Akerra ditu buru gainean, zorro txakadarra, gora gailurra, gora urduña, gora Euskadi, askatuta, glu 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 glu. Glu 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 glu, glu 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 glu. Hau da. Giroa ezin hobea. Abestiak, beste behin, eta oso ondo, ederki. Hau edia orduan hemengo infernuko karrilerak, ez da? Bai. Jo, itxura notoria, Gaurko egunen balorazioa luzea izin de, baina oso polite eta oso aberasgarria eta izugarria. Hemen gauza bakarra falta da, Infernuko auspua, martxa purtxo bat. Mendizaletasuna sakon bizi dute hemen Euskal Herri mendebaldeko paraje eder hauetan. Eta egia esan ez da batere harritzekoa. Urduña eta Aiaraldean etxeko leioa zabaldu eta jak beti agertzen baizaie Gorobeleko gailurren bat. Zatoz nigana esanez. Batzuetan garbi zeruan lerro zuzen ia perfektua marraztuz. Opiru sainez borobilduta besteetan. Ara, bollo esaten diote horri. Eta nola ez, gu ere harrapatu gaitu Gorobeleko magiak. Gure mendizaletasuna indartzeko, ederra lekua Tologorri. Hurrengo gailurrean ikusiko dugu elkar.